ohore bat dela zuen entzinean izaitia, eta leku urtan izaitia, ohore bat egiazkoa. Zergatik hori, zeta lehen gauza Sehaskako tresna batean izan, ikastolako tresna, eta badakigu erri hontan ze izan den Sehaskaren bidea, ikastolen eraikitzia, badakigu zenbat indar, zenbat borroka eraman izan den, eta ikustea gaur egun badirela horako tresna ederrak, eta eranen dut betirakotz, hori da ni militante bezala agunto hori bat da hemen izaitia. Eta zergatik zuen entzinean hori bat ere, zeta zo existe gaurko eta biharko eskualdunak. Eta ni, kartzela 3 aste, baino ez ditut egin nire bizitza osoan. Eta ez dut inoiz parte hartu irez batean, ez aktiboki eta ez pasiboki. Beraz, lotxa ere ematen dit hemen egotea, baina aurrera, nire sola zabotako dut, baina noski zuek edo zuetako edo nork edo zein unetan lasai moztu edo galderak egin edo nahi duzuena. Egin duzu 17 urte presondegian, guzia da, eta uste dut egin zinen diren gazte gehienak zuek 17 urte bat dituzue. Eta guai arte bizi izan zizte, aski guzia izan da. Eta hutsa zen, eta horretik erten zuen menen zer da 17 urte presondegian bizitzia. Galdera horren entzinean beti badut irino bat, hitzak atseman entzintz eta egia da zaila dela hitzak atsemaitia. Zuek sortu zizte, guti gora da 17 urte eta hor zizte den entzinean, egun guziz eraiki zizte, egun guziz ikasi dituzue gauzak, hartu dituzue zuen inguruko familian edo bizian gauza batzuk handitzeko. Barnetik, baina gorputzaren aldetik ere handitu zizte. Presondegia da beste gauza bat. Bermementuan, 17 urte horietan, egunero presondegiko sistema egiten du behar dena hausteko, gizon eta emazteak preso direnak, hausteko, egunero. Presondegian sistema hori da, jendea haustea, ez kolpe batez. Gertatzen da ere, eta jendea nintzek sobera hiltzen dira presondegietan, hotelo, baina beste guzientzat egunero sistemak zaitu haustea. Hori da paraleloa egiten aldutana, zuen egoera, 17 urte kanpoan, hola ziste, eta bermementua 17 pasatzea 17 urte presondegian da, hola haustea, pikaka, hola. Kartzelan ez gaudenok eta kartzelarekin harreman handiena dugu bisiten bitartez, ezta? Kartzeletara bisitara joaten garenean. Ez dakite zuetako zenbatek izan duzuen horrelako esperientziari, nolabait esateko. Baina badauza niretzat nabarmen bat nik bisitatu ditut presoak bai Espainiako eta bai Frantziako kartzeletan. Eta oso, nola esan, baldintza, desberdinetan egiten diren bisitak dira. Espainiako kartzeletan funtzionarioak, Frantziakoak baino erasokorragoak dira, hitz punto bat erabilita. Esan diteke funtzionario guztiak pertsonak dira ere, eta gu bezala bakoitza diferentea gara, ezta? Baina, baldin badago funtzionarioren bat, funtzionario batzuk baldin badaude sadikoak direnak, edo jendea humiliatzea gustatzen zaiona, Espainiako kartzeletako araudiak erreztasun handiak ematen dizkien, eufemismo bat erabilita.
Eta orduan oso maiz gertatzen da Espainiako kartzeletako bisitariekin ere beren sadismoa, beren gaiztotasun hori erabiltzea. Hori Frantzian bisitariekin, presoekin, beste kontu bada. Eta hortan ez dut dudarik, baditut duda anitz, zuek bezala espero dut. Baina bada mait batean dudarik ez dutak, da bizitzen aldugula eta beharko dugula etorkizuna presondegi jabe. Bistan da, eranen duzu, baina presondegia kentzen balin bat duzu, ze emanen duzu horren horretaz. Nahi batzu gero hortaz mintzatuko giraz eta badira bistan da arlakostu batzu. Beraz, ene lana, musika hortan segitzen du da, erakustea, gure gizartean, zer den presondegiaren efetua eta presondegia ordez, ze emaiten aldugu gure gizartean. Eta Frantzuak erraiten zuen bezala, 2 urte eta 10 hilabete buruan eskapatu niz, ies egin dut lagun batzueri esker, eta erraiten dut lagun batzueri esker, eta egia da esaldi hori biziki polita izan da, jakin duzue iparretarak erakundeko 10 pertsona mozoratu ziren jandarmak bezala, eta sartu ziren gola presondegian, erganez, guk ateratzen dugu moizka beste presondegi batetara goiteko, eta zantzaileak kusiz jandarmak zirela, kepi kasketarekin, armarekin, ados ateratzen da, baina ezakiten eskoldunak zirela, eta denak joan dira, eskapatu dira, hola. Egon iz bakarrik 6 hilabete presondegian, askatasunean, Xaxian, bai. Batzuk egin dugu prentsaurriko bat, hori ere pixkat agarroa da, iesaldia egin eta hilabete baten buruan, gomitatu ditugu jurnalista batzuk, eta egin dugu prentsaurriko bat, esplikatzeko jendeeri zergatik iesaldi hori egina izan zen, eta ene argumentu, ziren argumentu, erran nuen lehen gauza segitzen nuela eta hori egia da min presondegia min egiten zidala, eta beraz ez zela ona ene osasunaren zat, beraz hautatu nuela hortik eskapatzea, eta hori egiazko arrazoin bat, eta ene ustez arrazoin bat. Eta bigarren gauza da, ni militante nintzen, presondegian ere militante indar hori banuen, eta ene abertzale bezala ene nahia ezen presondegian egoitia frankilki dengola pasatzen ikusten, ene nahia zen berriz erridat goitia borroka segitzeko. Eta hori zen bigarren arrazoina. Eta ies egin dut eta zoritxarez. Egoniz bakarrik 6 hilabete kanpoan. Igesaldi hartan, bi preso galde egin zuten Manolen kontzertu baterako erabili ziren bafle, ez ziren erabili, bafle ustuta zegoen. Kontzertua emateko beste bafle batzuk erabili ziren, baina kontzertua baliatuta beste 2 bafle sartu zituzten eta 2 bafle horietan atera zituzten 2 preso. Eta hori Manolen kontzertu batean. Eta egia da, kontzertu horren aurretik, Martutenen antolatu zirela beste 3-4 antzerki emanaldi eta kontzertu gehiago, aurreko 4-5 hilabetetan. Eta aurreko kontzertu horiek antolatu genituen Mikel Antza eta bion artean. Orduan, halako batean, bisita batean, Sarran Handiarekin bisita batean, ohartu nintzen Mikel eta Joseba zeudela horrelako aparte pixka bat aparte eta haien artean marmarrean eta ez dakiz zer horrelako, eta hor atera ginelarik galdegin nion Mikelia zer pasari ziren eta esantzi da ni bazterrean gelditzeko eta hobe nuela ezer jakin.
eta horrela egin duen, oso esaneko nik. Eta beraz, nik Imanolen kontzertuaz eta San Fermin eguneko igesaldi hartaz, ez nuen deus jakin, irratitik esan zuten arte. Baina Mikelek hain teknikoki ongi eta perfektuki, izan badaiteke egin zuen guztia prestatu eta poliziek eta epaileek eta ez zutela nor atxiki edo nor atxilotu. Eta hor da, ni nola ibilia nintzen aurreko kontzertuetan eta Mikelen laguna nintzen eta ordu ni atxilotu ninduten eta gero kartzelara eraman eta... Zeta, hori da importanta, ies egiten duzularik Frantzian, ederen, gehienak ez eraiteko guziak ies egiten dutenak berriz harrapatuak dira. Berriz harrapatuak. Baina, eran behar da Frantzian, gauza ezagituak dira hortakotz, arrastatzetan hiltzen duten den, hiltzen. Beraz, eta zergatik hori, erakusteko beste presoei ies egiten bali baduzuen, kasu. Bizia galtzen alduzuen. Eta gertatu da hola magiekin, zoritxarez, baina hori eran nahi du, ies egiten duzulari, berriz main gainean emaiten duzu zure bizia. Ez da jostatzeko, ez da aire freskoa hartzeko, edo beste herri eder bat ezagutzeko, ies egiten duzula, ies egiten duzunean da berriz borrokan sartzeko, eta madi, Frantzia horreko hortan, erantzuen, nie falta zitzailan, sei zazpila bete bai. Eta jendea estonatua zen, familiakoak, lagun batzuk, abertzale batzuk ere, ez dute ulertu zergatik emazte hori, jakinez askifitea teatuko zela, zergatik ies egin zuen. Eta Frantzia horreko hortan esplikatu zuen, biztanda aterako zela askifite. Baina, presondegitik ateratzen den militante bat, ze gertatzen da bere inguruan. Poliziak dira egunerokoan, bere inguruan, segitzen segiten duen, behin sartzen den harremanitan, eta abar. Eta hola izanez, biziki zaila da militante bizi bat ukaitia. Zeta hor dira beti, eta bada presione azkar bat, eta Magiren auto izan zen, ni nahi dut militante bezala segitu ere bizia, gauzak emanez, beraz eskapatuko niz, eta ene inguruan ez dira klikak izanen, eta segituko dut borrokan. Bere auto izan da, hori erakusten du ere, gure herrian, badira olako emazte batzuk, eta mutikoak ere, izan da, kapable direnak, erraitia, importanteena, ene bizitzan da borroka. Ene bizia, biztan da gure bizia, ene bizia biziki importantea, baina emazte horrentzat, importanteena, memento horretan zen bere indarra, bere indarra emaitia herriaren alde. Horea, bide batez esan da, eren egun mintzatu nintzen telefonoz, Mikelekin, aipatu nion gaur hemen izango nintzela, eta goraintziak gauntzizkian zuentzat guztiontzat, ilusia nintzion, parentesi artean. Berak, eta nahiko albiste berria da, uste dut, duendala 6 hilabete doia ipini zioten kaleratzeko data. Eta da, 2019. Eta gutu, ene buruan ez dut jadanik hitz hori. Ez dut hitz hori. Ez dut errekten hau naizela egin dugun lanaren zat. Izaiten ariz. Zenta ez da hau edo ez hau izaikiak. Ez da mailortan guk egin dugu, pentsatzen ginuen, egin behar zena eskualdun bezala. Eman dut etxentua ikastolaren historioa, hortan da, betidanik guk ukan ditugun eta dugun tresnak
beti izan da borrokaren fruitua. Eta borroka guzien fruitua. Egan dut, legalki jende haintzek borrokatu direla, burrasoak eta legalki politika mailan ere, jende haintzek abertzale bezala borroka eraman dute, baita ere, borroka armatuarekin, jende batzuk, implikatu dira eta defenditu dituzte gure interesak, gure herriaren defentsak. Eta hortan izaniz, beste hainitzen artean, eta beraz, asuntzen dut hori. Eta badakit, eta hori ez da ere itzaz, eta hori da gure historioaren lekukotasuna. Beti izan dira gure herrian, gizon eta emazte, gure interesen, gure herriaren interesak defenditu dutena. Beti izan dira, eta izan dira. Gaur, bihar, mende baten buruan, edo bost mende baten buruan, izanen dira beti eskualduna, gizon eta emazte, gure interesak defenditzeko. Hortan ez dut dudari. Eta ez dut errepikatzen dut, ez da ene erana, hori da gure historioaren, gure historia erakusten duena. Then the